dugu jolasaren arauak. Lehenengo araua dela zulo bat sartu eta irteteko. Bai? Orduan, lehenengo araua, zulo bat egin, etxera sartzeko. Hurrengoa, erromatarretxetaz ari gea. Eta erromatarretxeek bazuten berezitasun bat. Erdian, zutela, patioa. Patio irekia urputzuarekin. Patio horretatik argitzen zian gainontzeko gelak. Gainontzeko gelak zeintzuk zian. Guk gaur batez ere bieri eman diegu garrantzia. Sukaldeari eta jangelari. Eta gero bai gaina zituzten gelak, logelak, bat edo hainbat gela. Hurrengo araua, aukeratzea, guk ekarritugu prestatuta, olako inprimatuta, olako irudiak, elikagaiak eta sukaldeko tresnak. Baina aldia hartu baita ere aldizkarietatik, eta hurrengo araua izan da hartzea gutxienez. 2 sukaldeko tresna eta 2 elikagai. Nik hau egin dut minimo horrekin. Eta ondoren osatu margoekin edo marraztuz. Eta ea ze festa sortzen da nahien arten. Pertsonaia bihurtzen baditugu, hauei abotsa ere jarri aldiegu edo mugitu aldia. Eta kriston festa montatu etxe barruan. Espero dut ondo pasatzea, hau egiten eta aupa, sormena martxan!